Grant us peace. Guztioi, ongi etorri, 2026ko Isatxak sarietara. Gaur, goiz berezi honetan elkartu gara, gure komunitatearen lana eta konpromisoa ospatzeko. Urtero bezala, gaur ere pertsona eta proiektu bikainak aitortzeko elkartu gara. Isatxak sariak gure komunitatearen balioak eta elkarlana nabarmentzeko une berezia dira. Bihotzez eskertu nahi dugu urtero gurekin egoten diren lagunen babesa. Eskerrik asko, Koragari, Edurreri eta Danbolini, beste urte batez gurekin egoteagatik. Eta aurten gainera, bereziki eskertu nahi dizuegu zuen konpromisoa eta laguntza. Zuei esker, ekitaldi hau urtez urte handiagoa eta bereziagoa bihurtzen da. Eta orain, amaitzeko, goza dezagun, Isatxak sariekin. Eskerrik asko guztioi.